1911ko apirilean eurite haundiak izan ziren. Miguel Ángel Elorriaga erreka azita zetorrela eta ura ikustera joan zen. Bere autoa erreka bazterrean topatu zuten, giltzak jarrita eta autoa zabalik geroztik ez dago bere berririk. Eta telefonoaren edo behintzat pantailaren beste aldean dugu, haren alaba, Nerea Elorriaga, arratsaldeon. Arratsaldeon, ze moduz? Ondo gaude guzuri galderak egiteko prest eta aipatu dugu, nola zure aita 1911 urrun hartan desagertu zen, zuk 8 urte zenituen, Nerea? Bai, txikitsua nintzen, bai. Eta nola gogoratzen duzu, Nerea, egunura urte asko pasadira baina? Ba, gogoratzen dut, tristura asko gaz, eta ez jakin min, eta ez jakin, eta egonez handi bategaz. Bat ez be, ba, gori, goixien etxetik urten, eta eguerdixen etxera heldu eskaltzeko, eta amar duratute zerraro, aiesta etorri, eta ze pasauko zan, eta ez duztea bisau, eta gero barriro be eskolara eta eskolatik bueltan barriro be. Ondino ez da gertu, eta eurixe, eta behitxu. Nire ama leiotik begire, eta holan arratsalde luzia izen zen. Eta azkenien, ba, esan agertu. Kontua da, esan dugu, baina ur asko egin zuen, euri asko egin zuen, eta erreka azita zetorren, eta zuraita ikustera joan zen. Hori da gure hipotesi sinesgarri zena. Berak bazekixen hor nun ez eguen mugi, hemen digora egoten bada, baliteke isorretan urizolak egotie eta ure kalera eltzie. Eta seguramente haixe konprobetan joan zan, eta istripuren bat. Seguramente istripu tonto bat izen zan. Hori sinestu gure dugu behintzet. Eta Nerea, aita inondik inora agertzen etzen ez, zuek zu behintzat bizimodu normala egiten saiatu zinen, eta adibidez ikastolara joaten jarraitu zenuen urrengo egunetan ere? Bai. Gu bisamonien eskolara joan ginen normal, eta jentiek gu baino gehiago jakia benez. Gure gelako, nire gelakidiek batek esaban ez, baina zure aite hile dago, eta nik zaten abena, nire aite hile dago, zuk dino zulako. Nik hasiera baten nekizien bakar da nire aite esala heldu, ez, etxera, baina ondino segurue, seguru ezken nekizien ez, ebes, ez. Eta, bueno, apurke, sinisten dozu, baina hasieran kostaiken da. Dena den zuek hasieratik edo horrela hartu zenuten ez da, esan zenuten aitak istripu bat izan du eta hil egin da. Bai, horretan saiatu ginen. Errezen azan eta sinesgarrixen azan eta seguramente mingitxien eitea bena bebai, ez? Azken baten gogorra da ez aukitie gorpu bat agur esateko, baina nik usteo gogorra hau edala mine luzetzie eta hori, bilur horregaz egotie, ez? Orduen saiatu ginen hori sinesten, joan zala eta gorputze zala gertu, eta, bueno, eta berez, familize saiatu zen gorputze topetan, ez? Ibilizien erreka bazterretan eta ia biesan eskursinuek eta ia gorputze agertzen zen, baina etzan agertu. Eta handik pare bat astera, alako agur simboliko bat edo egintzen nioten herrian, ez da alako meza moduko bat antolatu zenuten? Engendun meza bat. Bai, meza bat ingen duen, ez dakit jazte bire izen zen, ero, bai, holako zeo, zerri, guel domeka hartan ez pasan izen, maurrengo domekan, bai, ingen duen meza bat, bai. Zu txikia zinen, 8 urte zenituen, eta, bueno, nahiko alden enean, baina, bueno, nahiko ondo eraman zenuen, gero, nera bezaroan etorri zitzaizkizun mamuak gainera. Hori da. Normala da, ume batek ez dauen iendolue ondo eiten, nik olako gauzako dino esnek izen ez da, baina egiz izan. Baina hori pasetan da, harina hau edo berandu hau etorten da, hori falta hori, utxune hori, eta doluen inbida. Eta nik gogoratzen dut, olako krisi bat aukitzi eta ez jakitzi ez egaitik, eta irakasle baten laguntza ez denezke, hau eta hau, pasetan jatzu. Eta zuk ez dakizu, baina normala da, eta isu negar, eta hobeto sentiduko zara. Eta hoxe izen zen. Izen ziren olan pare bat egun txarrak, negarra askokuek eta ernegu askokuek eta segaitik, eta, bueno,
doluen faziek bai, ez? Lehenengo zuzu gure sinistu, eta sarre zauz, eta holako zeo zer pasauna ben. Eta, bueno, eta aurrera, bizimodu aurrera doie. Bai, ama zer moduz, amak zer moduz eraman zuen, Nerea? Bueno, ba, pentsaixu, gogorra izen zan, oso gogorra da, seme alaba bi txikizek, eta esan erreza izen, egize zan. Bueno, koit haue ba, gogoratzen haze hasieran lori bezabela iten, eta janbe egitxi, oso, bezebez, lehengoko gunetan janbe bezebez, erreia ban asko, zigarro bat bestien atzetik. Eta, bueno, ba, ero apurke-apurke familizien laguntzaz eta lagunen laguntzaz, ba, apurke-apurke aurrera ia ban, eta gero lagun min bat opaua ban, pareja bat, eta handik urte betera ero holan, eta behitu, ba, bere bizimo due barriro be normaldu zan, da gauri eta danana. Danana. Nerea, 29 urte luze pasatu dira, ez dakit agertuko den esperantza inoiz galtzen den edo badaukazun? Nik egize esan ez tekot, egon itxaropenik, oin ebit jogunen baten, baina subkonsientien nun bait badau. Ze inoz, ba, ametxetan agertzen jatzu, eta holan, ez? Oin aspaldi baten ez dut ametxik egin, baina oindala ez dakit, zer esango txut. Urte batzuk izango die, ja, on ino amesten ebala, ez dakit nun nahuela, eta nun agertzen dan. Ta bera izango ete da, eta bai, eta bera da, ez holan, kasualidades. Orduen, bai, nik uste dute horre barruen, subkontzientuen non baiten gelditzen dala itxaropena. Oso gatza da, nik uste dut gizakizen zeo zer dala, ez? Ezin duzu guztiz ezabatu hori, esperantzi hori, ez? Baina buru hotzetan ez. Nire hile dau eta itxosuen dau edo uretan dau eta ez dut uste itzuliko danik, ez? Maitane, entzun dugu Nerearen testigantza, bueno, desagertutako pertsonekin gertatzen dena, ez desagertu da, ez dago, baina badago. Bai, azkenen hor prozesu bat da, desagertuak beste kasu batzuetan prozesu hori izteko errestasuna egoten da, baina desagertuen kasuan, ba, prozesu hori iztea ez, zauri hori ikusi, begiratu eta izteko, zailagoa izaten da, baino, Nereak esan duen bezala, bereiek, bi astetara, bere entzuten elizkizun bat, ez, egin zioten simbolikoki ba, agur bat, eta horrek lagundu zien asko, ez da gero, berari Nerea bezaroan atera, normala dan bezala, doluan fase horietan, baino behintzat egin zioten, zauri horrei itxiera bat bezala, ez, eta horrek lasaitu zien asko, beraien bizitan aurrera jarraitu alizateko, eta desagertuen kasuetan hori da gertatzen dana. Ez dago itxiera bat kasu askoetan, eta orduan zauria batzutan irikita gelditzen da, eta orduan mina egonkortu egiten da, eta hori da arriskutsuena. Orduan Nereak esan duena oso ondo simbolikoki hori egin, eta berak esan duen itxaropenarekin, gaur ekarri dizuet gaia ikustean, zutagarren abestia, itxaropenak, jartzen du oso sarrera politia dauka, momentu batean irakurri bat dizue da, bakardadea sentitzeko beldurrak behar zen hau egun hontan barnekoa ateratzea. Nerekin zaude, naiz eta soilik bihotzean, laizta elkartuko gara, izar alaia batean ez dut. Duko itxaropena, naiz eta itxaropena. Nereak esan du, naiz eta buru hotzean itzegin eta badaki bera itza irik dagoela, baino barruan aitarekin elkartzeko itxaropen hori badago, eta itxaropenak bizitzan jarraitzea egiten gaitu. Oso ondo, ba, Maitane, eskerrik asko, itxaropena hitza oso garrantzitsua da aurrera egiteko noski nola ez, horixe da azkena galtzen dena, eta Nerea Elorriaga, ba, eskerrik asko benetan zure testigantza, eta bueno, zure aitaren desagerpenari eta oroimenari, batez ere oroimenari buruz hitz egiteatik. Eskerrik asko, eta nahi duzun arte, eh? Eta eskerrik asko zuei.